erreforman zer? Bale, erreforma asko egon dira, azken urteotan. Eta denak, edo ia denak, Espainiako sindikatuak sinatuta. Bueno, badirudi, erreforma hau ez dutela sinatuko. Hala ere, egon dira Madriden, era ilun batean, negozietu nahian, erreforma nola izango zen. Eta kasualidez, momentu bat heltzen da, eta maiatzen esaten dau Zapaterok, erreforma bai edo bai, onartuko dala. Hortik aurrera, badirudi, aportu egin zanela beraiek zeramaten negoziaketa ilun horretan, eta azkenean, ekainean, heldu zaigu dokumentu bat. Dokumentu hori aipatu behar da, dekretu moduan atzo bozkatu zala, baina lege proiektu bezala tramitatuko dala, segurentik, uda ostean. Horrek zer nahi dau esan? Orain aipatuko ditugun medidak, erreforma laborak dakarrenak, ziurrenik, Espainiako parlamentuan akorde alduta gero, arain eta okerragoak izango direla. Langilo garantzat, noski, patronalaren zatez. Orduan, zer dakagu mai gainean? Gaur egun dakagu puntu kritiko asko eta importanteak. Lehen da bizi, aipatu behar da, kaleratzea edo espidoak, merkeago, terrezago izango direla, erreforma hau dela eta. Zergaitxik, zeren orain dauden milaka eta milioika langanbetuai, egingo dieten kontratuak, zango dira, bai, azera segurenetik temporalak, baina ondoren, indefinido itxeko momentuan, ez diote gaur egun dakagun kontratu indefinidoa esarriko, hau da, kaleratzea 45 egunekoa, ez. Kaleratzeak, zentzu horretan, langabetuentzat, gaur egun dagoen langabetuentzat, izango dira, orokorrean, 33 eguneko indemnizazioagaz. Hori kaleratzea merketzea da, duere gabe. Eta gainera, penalizatzen du, gaur egun, paroan edo esenploan dagoen jenteari, ez? Hori, bat, eta beste merketze mota importante bat izango da, despido objetibo edo despido procedente ezagutzen den temarena. Zergaitxik, ze gaur egun, despido honen indemnizazioa 20 egunekoa da, hala ere, despido honek kasuistika batzuk ditu, kauza batzuk dauz, eta horrek BTS-ean inprocedentea bihurtzen da, hau da, 45 egunekoa. Zer gertatzen da? Reforma honen intentzioa da, kauzak, orain arte 45 eguneko indemnizaz zeukaten despidoren kauzak, 20 egunera pasatzera. 20 egunak ez dira reduzitzen edo bajatzen, ez. Baina, kasu asko gaur egun 45 egunekoak direnak, 20 egunekoak izango dira. Adibidez, 30 urte enpresan dagoen langile bat, izan lehike, kauza batzuk frogatzen baditu, adibidez, 6eko galerak, edo kompetitidea galduko da perspektiba frogatzen bada, kalera doa, 20 eguneaz, edo bere urte beteko saldatagaz. Ez dago bakarrik. Estatuak, kaleratze hauek, 20 egunekoak, subentzionatu egiten die enpresei. Nola? Enpresak berez 20 egun ordaindu beharko lituzke. Baina, erreforma hau eta ondoren, estatuak, fogazaren bidez, ordainduko ditu 20 egun horietatik 8. Eta enpresariak 10 bakarrik. Hau da, fomentatzen da, eta bultzatzen da, kaleratzeen errestasuna, merketzea, lehen aipatu dugun bezala, ez? Bestalde, beste puntu oso kritiko bat, da, aurrera nahi dutena da, gaur egun, enpresa ezberdinetan dauden akordioak, paktoak edo konbenioak, enpresariek unilateralki apurtzeko aukera. Gaur egun, tabla batzuk daude, adibidez soldaten maile dagokionez, eta enpresak frogatzen badu, ero nahi badu galeren erruz edo kompetitibitatea galdu badau soldata gutxitzea, akordioa beharrezkoa da. Erreforma honen ondorioz, akordioa ez da beharrezkoa. Ez da beharrezko izango, zeren eta ez badago akordiorik eta enpresak unilateralki soldatak bajau nahi baditu, edo bestalde, baita ere, ordutegi aldatu, funtzioak langilei aldatu, turnoak bebai aldatu, orain akordiorik ez dugu behar. Orain, unilateralki erabakitzen du, eta akordiorik ezean joango da arbitraje batera. Eta arbitraje horrek, erabakitzen duena, aurre eramango da. Hau da, beste retrozeso oso garrantzitsu bat
dakagu. Da bestalde, bebai, oso lotzagarria dana eta tamalgarria da ETT-ei ematen zaien garrantzian. Gaur egun, dakagu, inema ezagutzen dana, ez? Erreforma hau onartzen denean, ETT-ak izango dira inemaren kolaboradore habitualak. Era batean ulertzeko gaur egun mutuek jarduten duten lana edo egiten dutena, segura sozialagaz konparatuz, berdin gertatuko da ETT-a eta inemekoaz. Orduan zer gertatuko da, kasu askotan, 4 milioi langabetu hauek, eta Euskal Herrian dauzen milaka langabetu hauek, azkenean beraien lan bilatzea egongo da benefizioa eskuratu nahi duten enpresa pribatu hauen esku. Hau da, zerbitzu publikoa zana inema, bilakatuko da gutxinaka kudeaketa zerbitzu pribatu baten esku utziz.